Seiehun usurbil bizi proiektuaren bi konturen inguruan hitz egin nahi dugu gaur. Batetik, orain arteko egindakoaren balatza egitea, eta bestetik eskaintza berriaren berri ematea. Dakizuenez, 2022ko urrian aurkeztu genuen Seiehun usurbil bizi proiektua, usurbilek dituen identitate, balore, ondare eta proiektu eraldatzaileetan oinarritutako eskaintza bat proposatzen duena. Eta eskaintza hori egin nahi dugu Usurbiltik Euskal Herrira eta Euskal Herritik kanpoko edonori ere. Azken urteetan, nagusiki Usurbilek euskal kultura eta artearekin izen duen eta duen harreman eta lotura erakutsi nahi izan dugu Usurbil Museo irekia bisitaren bidez. Eta Sumetaren frontoiatze muralaren 90. urteurrenaren inguruan antolatutako egitarauaren bidez. Egitarau hau marrula izan da oso, era guztietako ekimenak antolatu dira eta izan ditugun bisita kopurua ere oso handia izan da. Lehengo urteko udaberrian eta aurten antolatutako ekimenetan, erakusketetan, 3.000 pertsona inguru etorri dira Usurbila. Hori erakusketetan, egindako bi erakusketetan. Era ezberdinetako bisita geratuak ere eskaini dira. Lurralari egindako kontserbazio lanekin lotutakoak, erakusketekin lotutakoak, Xumetik herri jaialdiari antolatutakoak, Zumeta arte estudioarekin lotutakoak edota Txilidalekuarekin antolatutakoak. Guztira 60 bisita izan dira eta 478 lagun bertaratu dira. Bisita individualez gain, talde bisitak ere antolatu dira, eta horietan adin ezberdinetako 213 pertsonak parte hartu dute. Batetik edo bestetik, azken urte honetan Usurbilgo museo irekiaren eskaintza ezagutzera 700 pertsona inguru gerturatu dira. Gauzak horrela, lehen urte honen balorazioa ezin hobea. Egin dugu proiektuak izan duen harrerarekin, bai Usurbildarren aldetik eta bai kanpotik etorri diren aldetik ere. Nagusiki bisitetara gerturatu direnak, Gipuzkoarrak izan direnaren, Nafarrotik eta Bizkaitik ere etorri dira. Gogoratu nahi dut baitare urte honen barruan, martxan jarri dugula baitare Seiehun usurbil biziren mobilerako aplikazioa. Aplikazio honen bidez, Usurbilera datorren edonor du aukera bere kabuz Usurbil museo irekia bisita egiteko eta baita herriko beste puntu interesgarri batzuk ezagutzeko ere. Gure webgunean ere, gure erakusleku nagusia den horretan, etengabeko hobekuntzetan ari gara. 50. urteguna amaituta, orain eskaintza berrituarekin gatoz. Herriko eragile ezberdinekin egin ditugun hitzarmen eta elkarlanak ahalbidetu dutena. Elkarlan horrek egiten du posible Seiehun usurbil bizi proiektua. Eta horri esker ari gea eskaintza osatzen, gorpuzten eta erakusgai jartzen. Ohiko eskaintza turistikotik bereiziko den zerbait bilatzen duen bisitarientzat eginiko eskaintza da gurea. Eskaintza berritu honetan ikusiko duzuen bezala. Uste dugu turismoa ere mundu hobe baten aldeko tresna eraldatzailea izan daitekela. Are gehiago, uste dugu beharrezkoa dela eredu berriak sortzea eta eraikitzea. Justizia sozialean, naturarekiko errespetuan, kultur eta identitate aniztasunen eta gutxiengoen errespetuan oinarritutakoa mundua nahi dugu. Turismoak albo kalte eta zalantza ugari sortzen ditu, baina sinistuta gaude baloreak zabaltzeko gauzak egiteko modu berritzaileak erakusteko eta gizarte eredu berri bat proiektatzeko erakusleiho ere izan daitekeela.
Zurbilen egun martxan ditugun proiektu sozial eraldatzaileak ezagutzeko aukera eman nahi dugu hemendik aurrera, zinez uste dugulako eskaintza erakargarria dela eta beste zerbait bilatzen duen bisitariarentzat edo bestelako mundu bat eraiki duen ororentzat. Usurbilgo ondarea denetarikoa eta aberatsa da, historia, kultura, industria, natura, iraganak utzi dizkigun altxorrak ugariak dira. Herritarrek zein bisitariek eskaintza zabala osa dezakete, gozatuz ikasteko eta ikasiz gozatzeko. Eta hori guztia erakutsi nahi dugu. Ondarearen Usurbil izeneko atalak jasotzen du ondare aberatsa. Ondare hau gainera zaindu, berreskuratu eta baloran jartzea da udal honen xede nagusietako bat, eta horrela jaso da ere 450 Usurbil bizi proiektuaren barruan. Ezinbestekoa da herrian zer dugun ezagutzea, gure historia arakatzea, herri honek arlo ugaritan egin duen ibilbidea ezagutzea, eta gaur garen honetara nola iritsi garen ere jakitea. Eta gainera, zer garen jakitea, nora joan nahi dugun jakin ahal izateko ere. Hala nabarmendu nahi dugu, adibidez, Andatza ondare mendi bat dugula. Izan ere Andatza mendian denetariko ondarbete dago, ondare megalitikoak, errotarriak, mugarriak, edota arrobiak, zeta hola, edota berriki berreskuraturatu diren 36ko lubakiak ere. Dagoeneko hainbat ibilbide ezagutu dira, norberak bere kabuz egiteko aukera daudenak, gainera ondo seinalizatuta daude eta kurren bidez gainera informazio eskaintzen dutenak. Hontaz gain, Usurbilgo parrokiarekin sinatu berri den lankidetza hitzarmenari esker, Salvatore Eliza gortzen dituen altxorrak ikusteko aukera egongo da, bisitariatu berezi batzuetan. 20. mende hasierako Kabaieko Luntan organoa egongo da erakutsiko da, baita ere zaharberritu den egunertako erlojua, eta kanpandorrea igotzeko aukera ere egongo da. Bisitariatu hauetan gainera, bisita berezi batzuk ere egongo dira, bertan Juan Luis Atxega organojoleak erakustaldi bat egingo du. Ondoren, zaintzaren inguruan antolatu diren bisitak izango ditugu ere. Urteak daramatzagu Usurbilen pertsonak ardatz dituen zaintza eredu berri bat osatzen, eta proiektu entzindari eta eraldatzailea ari gara gorpuzten. Lanketa kolektiboa izaten ari da, eta asko izan dira, urtean zehar gure herrira bildu direnak proiektuak ezagutzea. Orduan, eduki guzti hauek bildu eta bisita batean elkartu ditugu. Orain arte, bisita instituzionalak izan dira, eta bisita hauetan zaintza errata eredu berria aurkeztu dira, erakutsi dira, baitxirikorda eta baita ere urtzeri. Orain, edonork izango du aukera bisitariatu berri hau egiteko 450 Usurbil bizi proiektutik. Bisitariatu hauek hilabeteko azkenengo ostiralean izango dira goizeko 10:00. Ondoren, Usurbil herri aitzindaria da ere, zaintzaren eremuan ez ezik hondakinen kudeaketan ere, eta gaur egun 97ko bekako bilketa dugu, eta zero zaguar ziurtagiria duen herrietako bada Europan, 4 izarrekin gainera. Orduan, dagoeneko asko eta asko ere etorri dira herrientara zer eta nola egiten ari garen ikusteko, eta orain, aukerari herritarrei eta bisitari eman ere eskainiko zaie. Bisitariatu hauek hilabeteko azkenengo ostegunean izango dira. Mantenduko dugu ere bisitariatu hau, eta bisita bereziak ere izango ditugu oraingoan. Adibidez, martxo hasieran Txillida lekurekin batera antolatu genituen bisitariatu bat,
izan dako arrakasta ikusita, erabaki dugu beste bat antolatzea ekainaren 23an. Eta Luxua Zumetarekin batera ere, Zumeta Arte Estudioa ikusteko aukera ere egongo da uztailaren 7an. Bi kasu hauetan lehenik eta behin museo irekia bisita gidatu egingo da herriako kaletan zehar, eta ondoren txigidalekura edo Zumeta Arte Estudiora joango dira bisitariak. Kontuan izan, bisita gidatu guztien hau egutegi eguneratu hau webgunean egongo dela, 450usurbilbizi.eus webgunean, eta erreserbak ere bertan egin behar dira. Eta, bisita pribatuak edo talde bisitak egiteko ere aukera badago, eta ondarako turismoa abildua, 450usurbilbizi.eus bidera idatzi behar da. Eta, amaitzeko, lehen aipatu dezun 450usurbilbizi proiektuan elkarlanak ezinbestekoak direla, eta hauek osatzen eta gorpuzten dute gainera gure erlatua eta eskaintza. Eta honen adibide oso esanguratsua da memoria historikoaren usurbileta da. Azken urteotan lan ikaragarria izan da Usurbilen 36ko gerrak usurbil eta usurbildarrak nola kolpatu zituen ikertu eta ezagutzera emateko Usurbil 1936 oroimen elkartea eta udalaren lankidetzari esker. Lan lerro desberdinak izan ditu proiektu honek, eta horietako bat izan da Andatzako gerra lubakiak berreskuratzea. Aprilaren 21an bisita gidatu antzeztu bat antolatu zen, 60 lagun bakaratu ziren, eta oroimen historikoaren ibilbidea ere sortu da. QR Andatza mendian dago, eta ondo seinalizatutako panel batzutan topatu daiteke informazioa, eta baita ere QR-en bitartez ere informazio gehiago lortu dezake. Eta kontua da gainera, irailetik aurrera herrigunean zehar ere gai honekin lotura duen bisita gidatuak ere eskainiko direla herrian zehar. Eta lehenengo aldiz, jakin jardunaldien barruan eskainiko da laizter. Eta uste dut, dana